Zubi hau da, Antzolako Ondarra Plaza herriko gainerako kaliekin lotzen dauen zubixetako bat. Eta gaurko honetan Ondarra Plazan inguruan egingo dugu berba. Gaur egun nahiko itxura modernoakon plaza, bere zati handixenean behintzat, baina Antzolako historiakin lotutako beste hainbat puntu ere badituen. Eta horren inguruan, Iñigo Ramírez de Okarizek egingo esku berba. Kaixo, Iñigo. Opa, kaixo. Bueno, hementxe gatoz berriz begu, Antzolako garaibateko kontuen inguruan galdezka izan be, bueno, ba, plaza honek, Ondarre plaza honepe, bueno, ba, hainbat pista emuten dozku garaibateko kontuen inguruan. Izena bera, Ondarre plaza, Ondarra plaza, auzoari berari esatezatu zuek, ez da? Ondarra nola baita esateko? Bai, alaxe da, ez? Kalia baino gehiago auzoa erabiltzen dugu geuk Antzolarrok inguru nolabait izendatzeko, bai? Eta gainera esan behar da, bueno, bizubiren bidez heltzen dela bertara, nolabait errekiak inguratzen dauen leku badalako, eta hortik nolabait baitabe gune honi emotixakon izena, Ondarra izena. Bai, toponimoa bera oso esanguratsua da, ez? Eta aipatu duzun bezala, errekiak hemen, Antzolako errekiak, ezkarregatik datorrenak, egiten dau meandro bat. Meandroak berez adierazten dau nolabaiteko olako oztopo bat, eta oztopo hori gainditzeko errekiek egiten duen nolabaiteko erosinua sortutako sedimentuak sortu zeba nolabait auzo honetan horrelako toki bat, gero poliki poliki ba orain ikusten dugun auzo hau eraiki ahal izateko. Beraz, Antzolak hondartzarik ez dago, baina hemen bueno, ba, lurraspira joango bagina, hondarra topatuko genuen, ez da? Hori da, hori da, ez? Azkenian topatuko ginuan, ba, batez ere araia, bai? Buztina, eta ara eta buztin horren gainean, berez, ba, lehen esan duen bezala, ba, eraiki izan auzo politago. Eta auzoak berak itxura barrixa dago, etxe batzuk behintzete bai, baina auzo edo plaza honekiko lehenengo referentziak 1500 eta 1760koak. Bai, hori da. Ez, ordurako ja, 1560 urterako esan geinke Antzuelako kale nagusienak eta ja sortuta daela, ez? Jakina, poliki-poliki eraikiko dira etxiak, baina ja dokumentuetan agertzen dira urte hartarako ba, zeintzuk diran herriko kaleak. Eta 1560erako ja Ondarra plaza, ez? Agertzen da. Lehen ipatu duzu Ondarra edo Ondarre. Ondarre berez toponimo berrixa da. Hogeigarren mendetik ona sortutako toponimoa da. Izan be, aurretik dokumento danetan azaltzen da hau Ondarra bezala. Ondarra, Ondarre eta urte batzutan, hamarkada batzutan, General Mola. Hori da, bai. Bueno, ba, diktadura, frankismoaren diktadura sartu zenian, Antzuelako udalak hartu zeban erabakitzako bat izan zen herriko kalei izenak aldatzia, bai? Eta eretako bat izan zen Ondarre. Ondarre kendu eta jarri zen izena izan zen General Mola, bai? Bueno, beste toki batzutan hemen Antzuelan bertan ere bai Agustin Telleria, bai Martires de España, bai, izan ziren, ba, 1940an hartu zen erabakia horren ondorioitzako batzuk. Noiz arte, ba, 1969 arte. 1969an, udalak hartzen dauia beste erabaki bat, ba, berreskuratzen galdutako auzo eta kale izenak. Eta esan behar da hemen bertan, bueno, ba, Antzolako historiakin momentu baten edo bestian, bueno, ba, loturi aukidu bain, hainbat puntu esanguratsu dauzela, eta horreitako bat, bueno, ba, hemen daukagun eraikin hau, ez da? Nik gurutzatu duten zubixa gurutzatu, eta topauko dugun lehenengo eraikin hau, nolabait, kale honetako eraikin historikoena, esango geke. Bai, zahar berritxuta dago auzo hau, ez?
politxe izango litzateke, ba, garai hartako argazki batzuk ineta konparatzia, baina gelditzen den astarna sarrenetako bat da zutik mantentzen den amarrendegiko etxia. Ez? Ez dakit zenbatek jakingo daren zerra dirazten daren amarrendegiko etxia, baina garai hartan elizari ordaindu behar izaten jako bi motatako inpuestuak. Amarrak eta lehenak, ez? Diezmos eta primiziaz. Ba, amarrenak eta lehenak ordaintzeko tokia zan etxe hau, ez? Eta bueno, dokumentuen artean dakigu ba 18. mendearen hasieran eraikitza dagoela, bai? Eta bueno, emuten dabenez erabileretako bat izan zen bertan, ba, esan dugun bezala amarranak eta herritarrak eta amarranak ordaintzeko toki bezala edo almazen bezala izatia. Hori, almazena izan be etzan dirutan ordaintzen edo esan zertan derrigorrez dirutan ordaindu espezietan ordaintzen eben. Hori da, ez garai hartan dirutan oso gutxi ordaintzen zen, zegoen aberastasuna izaten zen ba, ba, baserriak edo etxetan eta sortzen ziren ondasunen bitxartez, eta horrek izaten zitan espezietan, ez? Garia, garrua, kapoiak, oilaskoak, bai, generoak entregatzen zidan hemen, eta horren kontabilidadia egiten zen. Etxe hau, amarrandegikua, etxia zutik daue onjokan, desagertuta dauena da, zure atzian egongo litzatken, olaran lantegisa. Oindala hilabete batzuk hitz egin geben, zurratzaien inguruan, ez da, larrua lantzen ebinen inguruan, bueno, ba, olaranen hori geneben, baina ez bakarrik. Hori da. Antzula berez, aipatu da bere momentuan, bueno, ba, zurrategi asko egondan toki bat izan dela, larrua lantzeko toki asko egon dira, eta eretako bat ba, izan da hemen Ondarren plazan zegoena. Ondarren plazan zegoena zan olaranen zurrategia, eta olaranen zurrategian ez zan bakarrik narrua itzen, gerora be kautxua egiten zan, eta ba, 1880an sortu zen, eta 1980an desagertu zen. Beraz, justo egun bat urte zituen antzuolan, nolabait lantoki honek. Lantoki honek baduzka bere historiak, kasu honetan, lotuta daudenak, ba, bueno, bai Republika garaixarekin eta bai Republika osteko diktadura garaixekin. Izan ere, bueno, olaran garai hartan izendatu zeben herrixan persona non grata, bai? Republika zalea omen zalako, ez? Eta, bueno, ba, horren ondorioz, herritxikan nolabait alde egin behar izan zeban, eta behar zenien beste lantoki bat ere. Eta hanbe, bueno, ba, kafen nolabait gerizpian, ez da, inemen aurrera. Hori da. Kaflantegi ezagunan gerizpian. Hori da, hemen ekuisten zen nolabaiteko materiala, eta batez ere erabiltzen zen kafen, bertako, bueno, trenak eta garraioarekin lotutako, bueno, ba, produktuak eta hornitzeko. Beste bat, bueno, ba, puntu edo batzuk hemengo eraikinetan egon zienak, baina beste batzuk jarri eta kendu egiten zienak, eta hori izaten zen, gaur egun kotxe inguratuta dagoen plaza honek, bere garaixen, zezen plaza funtzio behartzen dela? Bueno, bai, hori oso, bentsat, bueno, gure adinekoak eta jakin badakixe, gazteiak eta igual gutxiago, baina Antzulako jaixetan eta hau bihurtzen zen zezen plaza, eta bueno, gehiago ba, sokan muturrak eta horrelako bueno, ekintzak egiten zian, eta bueno, guretzako ba, garai hartan izaten zen ba, jaixetako ekintzarik ederrenetakoa, ez? Bueno, eta gainera, bada anedota pila bat, ez zen inguruan, eta egia esan da, oraindik gu ere sarritxan aipatzen ditugu garai hartakoa. Alkartzen zainan, ez da? Hori da. Hala ibiltzen ginen da, bestela ibiltzen ginen, ez da? Hori da. Eta, bueno, barrezkero Antzuolan egia esan da, ba, bueno, egin izan dira olako ekintza konkreto batzu, baina, bueno, horrelako hori bintzat ez da egin Antzuolan, ez. Eta hemen inguruan ikusiko dugu baita, adibidez, hor, bueno, ba, oinate marroia dakon horretan, garai baten taberna oso esagun bat eguela, ez da? Hori da, bai, hor Ondarreko taberna beti gu bezala ezautu dugu, ez? Emeretzi, oarkatu, 20. mendearen hasieran edo zabaldu zana, eta 1969 ingurura arte edo zabalik egon zan, ez? Eta bai, bueno, bere inguruan, bueno, makina bat jai eta makina bat baskari eta fari egiten zen,
eta antzu horan bintzat, garai bateko jendeak eta asko goraipatzen ditu garai hartako tabernako nolabaitzeko ospakizunak. Eta azkenengo apunte bat baita eingo dugu, azkenengo pare bat apunte, Antzuolako lehenengo ikastolia be hemen sortu zen, hemen uki emun lehenengo urratsa. Bai, alaxia da. Hemen dagoen zesteronekua, bez? Hemen etxe bakoitzak nolabait baduka bere izende gisa, zesteronekuan, azpian, hor dagoen aretoan, ba, sortu zen 1968-1969 ikasturtean, ba, lehen da biziko ikastola aurresi, bai? Zelda esan duzu? Aurresi. Aurresi? Bai, hori da, aurresi. Eta gero, bueno, ba, ondoren hemengo ikastetxe publikoarekin batu zana, bai? Baina hor kokatu zen lehen da biziko ikastola, gero pasatu zen beste toki batera, hemen garai hartan Maristetako konbentura, baina bueno, uso honeke badauk alderdi horretan ba, beste nolabaitzeko ekintza simboliko hori, ez? Eba, bertan sortu zelako Antzuolako lehendabiziko ikastola eta bakarra. Ba, inigo ikusi dugu, ondarran gainean indiako plaza honetan, gauza asko pasau diala. Batzuk kontabalko dianak eta beste batzuk seguru esetz. Hori da. Ba, inigo Ramirez del Jariz, eskerrik asko, beste den geurekin egotea. Ba, nahi dozuen arte.